delincuentes, vándalos, contrabandistas, zantzigun, bihargo izan beriago diru hau, zuen gauza guztiak niretzat izango dira. Eta amenazapean taula eta gu, claro. Osa, ze cojones ingo dugu. Txampu de kefir, igual, hola, konbat, o... Txampu de kefir. Ideia botatzen dugu. Hau mutiek esan sikure eta kakaparto kitzen dago, eronik ez da, osea, a ver. Lo único, komuna ez dijoa, ze kakaiteko ospitalera joan berzate. Sorpresa bat ekarritzugu. Zer? Italia diador. Kaikukeriak. Ainhoa Etxebarria eta Mikel Bermejorekin. Laugarren atala. Iker Iribarren. Aupa familia, ongi etorri kaikukeriak saiora. Bueno, gaur Bilbon gaude taulan, baina kontuz, Selena, ezagutzen genuen taula Indotxu plazan egoena metrun ondun, baina orain taula berri bat zabaldu dute. Majarredon. Hori da. Eta taula izena du, bertan taula asko azkatelako, gofreanak, fruta, kuadriak ikuteko, erra. Eta kafea be, super goxuanik jundena, eta zoragarri gaur Mikel ekarriot, zer esango txut ba. Bueno, Ainhoa, eta horko gonbidatua, Zoragarrixe, marabillosu, baina hori bai. beti bezala, bai, nik kafe barut. Noski, guazen. Bueno, familia, ongi etorri kaikukeriak saiora, apa Ainhoa. Haupa Mikel, eta bueno, gaude taulan Bilbon eta mentxe gure gonbidatua arazoa eta kasure izenaz. Izena ez, abizenakin. Danaz, izena eta Dana. izena, ze Dana R erreak. asko daude, Bai. bai, esan zen kezeuk. Iker Iribarren. Iker Iribarren, holan bai. Bai. Ondarrutar esan barot, klaro, aldatzen dutela bizkata zen du. Iker Iribarren, Oia, Olantxe baita, bai. barrun. holan, Bai. listo. Arazakaz, atzo esatezun, Iker Irribarren. Ja, hoi Es que, klasikoa da, Bai, baina jute manaz baturaz esatea, asentua zinu diferente, Bai. pintxezula. Iker Iribarren, on bai, Mira. listo. Jazta, listo. Entzaxaten egon itxan atzo, eta benetan, Lortu duzu, ikasi ez ordun. Nortasuna girian, arazik ez. Ez dena, Vale. Iker Iribarren, dena errex. Bigarren abizena zina? Lopetegi. Lopetegi. Nortasunan urekin, hor pixat aldatzeke, baina... Bueno, jartzezu da, tipez Lopetegi. pixkat, eta ya jazta. está. Batu, nik aldatu neban nortasuna girean aldatunan abizena zeneukan Etxebarria, CHs eta Ai, ba. beaz. Eta nik esaten edan, batu, aparte, lan kontratutan danin, niri Etxebarrianaz, baina Etxeberria ipintxezten, Klasiko. leku batzutan ipintxezten CH eta Uberekin, eta nik esan, ez, hau ez da hola, ez da izer, beti kriston mobidak, nire abizena, zenik tekizazi azten eban. Aldatu ineban, tekizazi bin neban, eta haciendas kriston, hogasunaz kriston foio eukin eban. Claro, es que... Zer nire momentu, gipuzko neban bizitzen, ineban, hor, deklarazio, baina bizkaitxik aiaztan reklamazio. Hau ez da kontaneken. Bueno, konpondu neban, eta nik esanen dut, beti, osea, abizena ondo idatzi, tio. Importantira abizena ondo idazti, eta zeu nahi zumorun idatzi txagoti. Claro, zela zu nahi moduan, ez da Hori da. horrela, eta gero kristo mauiak. Total, hogasun antzako ez da bardine ez da, Bai. zure abizena txarto idazten da benantzako, Bai. kaka, osea ez. Dani Bermejo. Eta super mejo. Ya está. Ya está, horrez dago. Ya está. Bai. Bermejo Ja. eta bigarna Felipe, imaginatu. Ai, Felipe da kaso Bai. abizena. Bai, Ostras, Pedrin. Eta Felipe, osea, Felipe abizena, Felipe, nonde dator Felipe abizena? erregetik. Felipe seigarren. Baina batzutan, abizen batutaz, ez, Bilbao, San Sebastian, esaten dabe, Ja, ume Felipe. zurtzak Bai, zinelako, bai, ez, eta irixan bai, izena. hori da, Eta, bai. baina Felipe, Eta santuak bai, santa eta horiek bai, uste. total. Eta esposito bai, uste. Exposito. Exposito. Bai, exposito. Ume zurtzenak bai, uste. Ume zurtzen abizenak dira, Bai. horrek danak. Bai. Ester? Justo. Mira, Ester. Haupa, Bai. Ester. Ez dago ikusten, Bai. ez dakizkeraz, baina, bueno. Bueno, Ainhoa, korte bat indeu. Bai, Ze, bueno, argi batzu faltazian, baina, jazta. Argi Bai. guzti piztuta, abizen guztik esan da. hori da. Eta, bueno, ongi etorri, Iker. Eskerrik asko, Ongi etorri. eskerrik asko. Ze Bai. martxa? Lasai, Lasai, Nahiko lasai lasai, azkenaldian, bai. gustora, ikasten. berriz, aspaldiko partez, hasi naiz. Bai. Ze ondo. Gogo gehiegi gabe, baina beharrezkoa da. Ja, tio, baina zelan ustartze zudana, ze, ostras, zu Ja. oso aktibo, zaz, be Bastante bai. komplikado azkenaldian, Osea, egun guztia etxetik Claro. atera 8 eta praktikamente 10 arte kalean, bueltaka, bai. Claro, eta Ia, gero, bueno. pilo bat eduki altzatezu zure sare sozial eta podcast bateaz bega sabiz? Bai, hasi gehazte egiten, hor. Batu. Bai, eta atope, egia esan. Ja, ez que horretxatxik, batu. Bai. Zero kapaziadi, Kirola utzi, hori da, beti. Kirola Lehenengo utzi, pausoa. beti. Lehenengo Ez, pausoa, egixe beti. da, egixe Baina, da. kirola osea. zuk utzi ezu, o kirola zu utzi zaitu? Batera. Bai, Itzartu bai. beha. Mikelen kasun kirolak utzi eban, Mikel. Bai, Bai, sorbalda, oain menisko, bueno, Puf, ni berinak gure. Realen jolasteko, komeni, baina, bueno, jazta. Ja berandu. Berandu ja, Aspaldi. hemen ez zutekin ja berandu zane, Bai, así bai. que... Baina, bueno, ordun ondo, dan ondo, Dena ondo, gustora... bai, nahiko ondo. Jo, eduki Ez sortzaile kejatzen. bezala... Ze
Poza Mateo, ez? Hainbeste eduki sortzaile euskaldun ikustea, Bai, saretan. guapo dago, jasan. Osea, azken aldian geroz da gehiago, eta jendea geroz da gehiago lantzen du nik uste dut, behar dala, ez, no? Toki guztian, munduko herrialde guztien bezala. Ez que nik ikusten kriston kurrazu etxe zuela. Ikusten dut txasau bideo eta zendo parkatu, baina nek editaten, osea, barkatu. Bai. Osea- Eta janik ez da horren, gaiuri dira mobilan hor, Ja. betaurko galdu ditu, eta ja, hola editatzen, bai. Urrutitik, ez da? Bai, kostata, bai. Osea, zer dakazu miopia. Hipermetropia. Hipermetropia, nire Bai. launa garbinepe bai, Mira. hipermetropia, hauke, rollo, señora. Hola. Hori Bai, da. bai. Geroz da gaina. Qué fuerte. Bai. Noiz asesinan zu... Dura bi urtekin. Duela de bi repente, urte. bai, de repente. Nire etxan un kriston biztan ekala, eta... Taka. Eta ez, Adina beti... nirekat astigmatismo. Hoi da Astigmatismo, pixka dola, beratu. ez, edo... Bai, mozkorra bezala. Hoi da. Ja, Bai, rollo... Bai. Hoi nor da? Aita Bai. edo ama? Imaginatu, olako galderak ititzit. Hostia, aita, Bai. ja. A ver. Horretutik gaixik uste, bai. Baina, bueno. Jo, ni hasi nintzanean, saretan, duela 12-13 Ja, urte. asko, ez? Ja, Asko. bai, gutxi ginean. Txai zinean, Twentin, Fotolog, Metroflog. Ni LinkedIn hasi nintzen. LinkedIn, bai, datu. bai. Ez baino, hasi nintzanean Instagramen, claro, leheno zan, Instagram zan aplikazio bat argazki gehitatzeko. Efecto Valencia. Bai. Efecto Valencia, filtro sepia, Bai. olako gauza zeuden. 4 megapixel. Eta etzeon euskarazko edukirik, eta ni ja duela urte batzuk hasi nintzala behiratzen, eta Julen Portillo, Bai, uste bai, izan Julen zala... Po. lehenengo Bastante eta- pionero hortan, Bai, eh? bai, pionero. Musua, Julen Bai. Poi. Bai, baita ere, nola, Iriarte, Iñakin anaia, Josemiel uste dela. Josemiel, bai, mira, mitiko, hori bai. bai, leheneko. Ai, vale. Ah, Hau, bai. hori antiguoko ez da? Bai, Bai. Bai, musoat, bai, Bai, eske da. neu pesautzen dut. Bai, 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 bai. Oiek izan zian uste lehenengoa, eta bai, jo, ikustezu, eta nire algoritmoa ja, Madriden bizita gainea, dana euskeraz, eta jo, Sartu da. bai, eta ondo sartuta, así que bai, oso ondo ondo. aizete egiten. Badakazu WhatsAppeko talde bat edo influencerrana do? Sortu zan. Bai, ez, eske eso zer Bai, entzun bai, deneukan. bai. Eske kotio guztieta joz aparkatu. Bai, no, nik ez ni naiz oso aktibo talde hortan, Osea, ez de, mezua jarri eskeneko lauietan igual, baino gonzan bazkari hori bezala, eta hor antolatzeko inzan, eta noizan behi jendeak komentatzen ditu gauzak, eta... Baina hoi da, nola zan, nola serie hoi eontzala Antena 3en fisika o kimika intzutela bai talde bat, eta gero behain artean asko liatzen zala. Zuen artean, bai? Más o menos, ez, que ba. Ostras, Pedrin. Casa rural zuen artean. Ke ba, ez, ke ba, vale, ke vale. ba. Zagarote gixak igual. Ez, oraingoz ez. Oraingoz ez. Bateaki. Abixatu behintzat. Bai, noski. Sagarotegi baldin bada abixatu. Bai. Talde horretan adibidez, claro, hainbeste gente danin WhatsApp talde baten, batzutan, niri kriston palo motesta, porque Claro. nahi dut urten, baina palo motesta neuk urtetik bakarrik. Claro. Nik einixan dut, en plan, batek sartzen zatxunin bueltan, ze pentsan da, konturatu daik urte zule, eta bai, konturatu daik urte, mierda. Ja, bigarraldia ez dago, ja. Ta, silenciar, archivar, en plan, ostras, tío, ez gazta usten alako talde masibotan egoti. Neri ez da, Baina gero koti atxen dut, ze, izotza apurtzen da benakor idazteko, normalin kriston txorradak idazten dabe. Beti aberria. Ero publizia di bere buruai, Bai, oi. eso zer saltzen zeuri de repente, Oi bastante. Bai. Hoi Vendo bastante. per Corsa duermen garaje, ez da? 14.000 euro, bueno, venga, ba, hor jarriko. Bakizu nik taldek uste ditutela irakurtzeko komunen olen. Bai, Komunen, hostia, kakaguria, Momentu hori da... talde guztik irakurtzeko. bai. Bueno, ez da Eta- gaixi, Bueno, Ez dira lasai txarra. zaude, zakazu ja Bai. presi, bueno, a ver, adibidez, familia Bermejo Felipe. Eta ahora esteia Familia idazten, eta bai, anaia azkontzen da urten, eta Ah, mira. berdeu ezakize movida da, eta Mikel, es que no responde. No responde. No cagao, entendía. Es que Claro. estreñutera del. Es que no he parado. Txau ezikatut, eta, bueno, badakixuen, Mikelek ez badau bere antzuten WhatsAppeko grupun, evakuol, edo bestelako laxante bat oparitxu, vale? Eta irakurriko dutzu aldarik Bueno, eta harina. igual, ez dautezu fantasy, futboleko joku hoi. Final Fantasy. Ez, bueno, bai. Bukatzen edan nien, bai, baino. Fantasy da joku bat fitxaketak egiteko, jokalari fitxaketo. Ni bitxen itxan balonzestokun. Saskibaloin eguan bat. ACB, bai. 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 Baita. Ba, Bai, atzekua. Splitter eguan ninta ceramikan. Bai. Boixe. Tiago Splitter? Bai, Ez dautezu? enamoratan eguan beraz. Bai. Bai, brasileño, bi, Bai. tamar, Bai. un Bai. rubio, ojos azules, Ah, nire bai, pasotiz, nire bai. pasotiz, total. Ba, fitxaketak komunene bai iteitu. Ah, Claro, Optimizas, kakazuk. ba, Hostia. igual 20 minutu. ero, hau mutiek esan sikure eta kaka parto kitzen dago, ero nik ez da, osea, a ver, osea. Baina komunena honen, igual fitxaketak, o bati jokalari bala portu, eta
ja iria esaten, marro beste, komunan dago. Zaizea, kakaiten, bai. Bai, karo. Orduan bakiten naun. Bai. Bai, truko bat. Zure kasun, nik uste Mikelen kasun, berai mugikorrak endu dutzaz hizkuntzak lehena komuna jute zinen portugesez ikaste zen duen, eta on ja mobila Duolingo, Bai, Ez, Duolingo, ez, txampu potuk irakurten, tio. Ai, tio. De bebé, no? Bai. Kaiku txampu ego? Beste ideia batako, Bai, esnearekin. Bai, esnearekin, klaro. Gure beiekin. Bai, txampu de kefir, igual, olako bat. Txampu de kefir. Ideia botatze dugu. Porcentaje bai, Porcentaje, bazpare. Johnson's Baby, konfirmamos. Bai, Bueno, nun gaude gaur? Zan deu? Taulan gaude, Bilbon gaude, bai. orain gainat, taberna berri zabaldu da, taberna edo espezialidadeko lekua, brunch, armosa, nahi dozun etxeko, eta kafe hartzeko. Zu kafe zalea zara, Iker? Bai. Ze kafe motartzen duzu? Egunean... Bizpairu, media iru nik usteet. Kafesna eta gutxa. Supermutil ekilibra usa? Bai, bat goizean, bestea hor guardi aldea eta bazkalosten beste bat. Bai, zuk esango zenuke kuadrikula usa zela beti dana... Que ba, kaotiko, absoluto. Kaotiko. Jode, bai, ojalá ez zerbait pixiat kuadrikula utegitzen, que ba, ez. Kaos absoluto guztiakin. Baina kafea gutxinez, bai, beti sortitan bat, 11 beste bat, eta ordu biterritan beste bat. Kafesnea? Kafesnea, ebakia, utxa, Ebakia, bazkalostean utxa, bazkari familiarra utxa. Esne osoa, soja, oloa... Da ona. Normalean etxean osoa edo 0-0 behatu. Desnatada, 0-0. Ez. Ez da hora? Ez. Kaiku. Kaikuko esnea barkatu. Bueno, lase, pitada bat ipini eta jazta. Bai, egia da. Hori, nik kaiku eraztetan, nire gurasoak indikan. Bai. Oso ondo, bai. Hor gidatzen, bai, oso ondo. Bai, esan genke mutil konformistiza zela. Bai, lasaia, bai. Gutxikin ondo. Hori da. Da, edukia sortzen nahi badimazea, ze kafe hartzezu? Kaiku. Ez, baino, adibidez, ni goizetan kafesne hartzet, baino 12 aldea hola, beti ebaki. Hain naizelako hor... Inspirau. Editatzen, idazten, ezakize, eta ebaki, bertelako pixkat, txispa gehiago. Nik beti, kafesne, bazkalostan utxa, baina beste guztia kafesne. Ja. Bai. Nori ez niaz guztien gazta, bai, eta bestelantia, ni honitzen Nueva Yorken, jerai bizitxaten, jerai TV-ko korresponsala, jeri. Eta horren gantxan itxan Amerikan uretia. Bai. Ameriketan, nik ez da zerretzen da ben, bai, danatauke azukri. Nik hartzenean hor, amerikanu, alako amerikanotatu, izotzakin eta eta juten itxan eta neuan, en plan, libin, en plan, zelako ederara, ni normalin kafe utzak, mote zelako, ulertzezu. Eta 3 egun loin gabe. Ez que amerikana urakin, ez? Bai, rebaja uta bezala. Baina, tia, emote manela azukrio kanela, tia, Utsa luzea. Bai. O bikarra botatzen zizkizu baino... Bai, hori da. Pasote. Kamarera esan zinan. Bai, urte... Ai, neue bai? Urte asko, bai. Bai, bai, gazte urte kotizauta. Eta beste gehiago, kotizauta. Nik 6 usteet. Bai, Bai. Zan urte ezkazu, 26? 26. Bai, hori da. Gaztegia, zea bain ikan. Gaztegia, ez, Bueno, ondo bizitzeza, Bueno, hori da bai, importanti. Bai. Hombre, Eta kamarero bezala ondo? Bai, gustora. Ja, pixat, nekauta. Antiguo zinan kamarero? Ez. Ni antigo bizi naiz, baina egian, egon nintzen azkeneko urte terdia. Ostras, egia rollo barrio moderno. Ba, ez da guapo. Ni berez egietara naiz, jaiotzez, baina... Eta gero itzulintzen lanea. Loritu ez da bixi egian. Zer loritu? Galtzen dan loritu. Donostiko loriture egian bixi dena. Pitxitxi, edo... Zer handa itzen da? Berritxu, ez. Berritxu ez da egiakoa. A ber, behatzanu, zuek segi berroetan. Uste errenterikoa zala baino. Errenterikoa bai. da. Nik ez da izeba nik eta txarri bat ez zegoan bebai egian. Txerri bat? Bai, tipo batek ez zeuka maskula txarri bat. Igual bat baino gehiago dago baino. Txarri bien da mita bat, a ber, osea, neot esan. Ba, nire ikusi, A ber, berritxu nungoa da. Berritxu nungoa. Bai, hemen inguru, Donosti ingurukoa? Nik uste bai, ez. Ez dakit bat alizea duan. Bez, berritxu, loro jako, gris de cola roja, Donostikoa da. Efectivamente. Barrixo ez da ipintxe baina, ni burun bakat. Egia dala, egiako de. Fijo. Ostaz, egian, dakazue kriston gauza potentik, Bai, hauzu polita. Farandulara beha gazu. Bai, tabakalera begian dago. Tabakalera begia. Eta gero da parkezitu bat bai, ez? Ez dakit, bat da jo gehiago. Bueno, baina parkezitu, bergiakarren parkezitu. Bai, hori da, Kristinanea. Kristinanea, hori politxe da. Atotxa hor zeone, bai. Baita. Behatu da. Zelaia, uste. Eta, kamarera bezala, hola, anedotaren bat baldakazu. Bai. Hasi nintzanean monologoa. Asko, pero, baina, batzuk ezin dia kontatu. Claro. Bai. Zer konta? Ba, anedotak, kamarero bezala gertatzen dien anedotat. Jordi ebole bota izan genuen tabernatik behin, baina hori zakit
Esan daiteken. Bai, kristonak inzego, mera. Ustakit zen zinemaldiko garaia nola, agertu zala, eta hor erritzen taberna barruan, eta, bueno, ez deketatuko gehiago, baina oso gatora, parece un tío majo, baina liauzun bastante. Jordi Bolek ez dauke gaxotasuman barrez azten bara, desmaiatzen dara. Que fuerte, tia. Bai, putada bat hori. Nik ezin gone ban, Ja. Niri, esatezte, ezin zu barren ze matxi desmaiatzen za? Ja, mira, ya está, desmaiata. Zasko txaue, que fuerte, tia. Bai. Joder, beste gehiagola ez dakite. Jordi nekantze potente, dakit. Ni tabernan biarratxena, ni neukitzenan beti bate bat, gauza berezizak eskatzen bana. Batek eskatzen man txikitu kafeterako. Vale. Basu, txikitun basu, kafeteran ez ni berotzeko ibiltzetan katxar hori. Bota, berotzeko basu, vale? Eta gero txikitu bota, tia. Bira. Bai. Ba, nia gertu nintzen behin, kamarero bezala, olako revista hortan, portada bezala. Hau ez da broma. Etorri zan Martínez Bordiu olakon bat. Carmen Martínez Bordiu! Hori Frankon lobire! Bai, nola da... Ezakin nola izena zun tipua. Eta hori tipi zelakure imagide. Hori tipi imagide. Bai. Bale. Eta etorri zan taberna, grosen neon lanian, eta justo nik kamarero bezala, eta baten argazkia bota zioten beste aldetik, eta ondik uste bali mazu, nabaritzen da, kamareroa nina izena. Eta holako portada. Eta ez da kasu gordeta hori aldazize. Hoi intertenengoa, fijo. Segi berroetan. Bai. Bai. Baina nola desbiatu hori. Carmen Martínez. Ez que badaino gehiagotan. A ver, nik ez dut ikusi. Nahi esan dute portadan agertu nintzala. Eta hori ez da potxolo bazen ba, aretxen familiarra. Potxolo hortik, familia hortakoa da, Bai. Horrek bai kafea asko hartzezun. Hauxe zan, Andri. Gehiegi, igual. Ez, baino mutila. Uste... Jo, nola zan? mutile. Ni bentzau Carmene atxezan izenela. Baino horren anaia o lengusua o... Ez dakit nola zan. Bai. Eta agertu nintzen, bai. Revista hola. Hola, kamarero bezala, kamarero bezala, anedota azka, zuk ikutuzu. Bai, pila bat. Etortzen zaizula tipo bat o neska bat, Coca-Cola zero? Fit? Eta gero pincho tortilla reina de bacon queso. Torreznos. Bai. Claro, hori no beti etxen dut. Osea, ni kafi azukre bai gartzen dut, baina gero nore pintxitu jartzen. Vale, porque me estoy cuidando. Baina kafeko leche con sacarina eta gero esa napolitana de chocolate, hoi... Baina nitzak hori da gustun kontu, ez? No beti napolitana. Nina gorroto dozuen hori neuna. Gorroto ez, baina incongruente. Ez que azte burtare bai Sevillan gotzaiz, kuadriago ginela hori rala ikustea. Eta asteburu guztia gaixi jaten 20.000 zerbeza, igandean, derrepende kuadria guztia Coca-Cola zero eskatzen da. Orain jaz balio. Gaizeaten nivelatzen baino. Ekilibrate, kompensateko, ostras. Lagunakin asko juten zau porretazo? Bai. Ez que bururetorri hasta saio deitzen dela kaikukeriak. Hemen konta dendo seguneroko historiak, baina kafesnetan bustita txatxa eginda. Zure desgrazia ezagutu nahi dugu. Zein da zure kaikukeria? Bueno, hau justo hola historia bat guapoa honen inguruan, joan ginela aste santuan, o Pasko astean, zagit zein zantzan, aurten Italiara, oporretan. Hau duela gutxi hori. I love Italia. Ni italianina bebai, Ni italineunaz, bebai. Askotan? Me encanta. Toki favoritoa? Napoles asko gusten. Sicili me flipo. Sicili, juren biza Palermo eta dana dekadenti. Emoteman Bilbin zegoazenela. Qué guapo. Barrixo baten onginan, esanean, eske hau de, vamos, Bilboko zazpikalik. Iturri zantia, total. Segi, nunon zinan? Onginan hori, Milan, Bologna, Florencia eta Pisa. Ala. Kuadrago pare bat bizitzen hor, eta egin urruta beraiek bisitatzen, eta hori. Eta hori, batzea egun justo, hartu genuen, egin genuen egia kriston presupuesto bajuakin, eta egun... Esango zu, zenbateko presupuestoa zenekaten? Bazpare? Egin ditut 8 gauak, €70 bakoitzak. Oso ondo. Lau gau, lagunen etxean, zen bakarikan lau gau. Vale. Ez que esaten izunen plan, a ver. Lau gau €70, bai, nahiko merke. Presupuesto gutxi, kalean loin da... Claro. Eta justo batu genuen Florentzian agertu egun anunzio bat Bookinen, zela vive la naturaleza, o baino italiano, no sé qué, eta gaineko zenun irudia mendian, eta campiña italiana, idealizatzen hau, izango zela la hostia hor mendiegia, no sé qué. Berlusconi. Bai, hor botata.
Eta iritsi ginen tokira, eta repente galtzen dugu ubikazio bat, eta iristen gara, eta hospital baten parkinean iristen gara, eta repente hospital pribatu baten parkinean karabana bat aparkauta, eta emakumea. Bueno, hau da zuen etxea. Eta Hospitaleko parkinen zeon karabana. Claro, eta berez argazkitan zen, pero en la campiña italiana, baina zuko mazinen zela... Por favor. Bai. Segun uni pintxez un karabanik. Claro. Igual horatzak no atariz argazkiak. Eta esan zigun, lo único, komuna ez dijoa, kakaiteko hospitaleko gamerzate. Orduan, claro, ese momentuan, kasi kilometro bateko, porque parkina gigantea zen, kilometro bat ibiltzen, hospitalea sartu, pasa frentetikan, kakain, eta vuelta, horregaino. Noa zu azkakitea, volantea gazu, joder, bizto movida, Bai, izan zala, hostia. Eta gaina, eta pila bat lia da inzizkigun emakume horrek, ze... Baina hori zer zan, Italia o Viñarrok? Eta igual... Tu, Viñarroken hobeto, Lujo gehiago, bai. Dutxa, esan zegoen, ur gutxi utzi dizuet, ezingo zera gutxatu, eta ura hotza dago, frigorifikoa zindezu erabili, kakaiteko hospitalea joan berzeate, gero, bihar goizan pasa behar naiz karabana hartzea, ordu erdi bat, nos echaba de casa, gatu ergin horrela kanpoan plantauta ordu erdi bat gure etxea gabe, kriston resak agin gainea. Bai. Directamente ni karabani apurtu etxezat, pero leko saldatzen dut, en plan, vamos a joderle, guazen parkina marun beste nona mobiutea, ya está. Bai, zantzan, lotxagarria. Eta ordaino intzen duten? Bai, claro. Eta gutaz kegatu zan gaina bukinera, gaixi tratatu genula bera, esaten hori zelako justoa, eta gu oso gaixi tratatu genula bera personalmente, eta hori, eta gero, karo, azkeneko egunan, karabana utzi genuen momentuan, bertan, de repente, joaten gaia hortikan, eta bialtzen digu arrazi bat, apurtu hemen genula mandotxo bat. Ez genuna ez daikutu. Eta exigitu zizkigun, beste, 250 euro, gehi gasolina bere tallerrera arte, zabaliterako beste puntan, parece ser, osea, Florentzian ez dekan tallerrik, gasolina, 500 euro horrein duar genizkiola. Eta hori izan genion ez, osea, indegulalo parkin batean, kakain berrenula hospital batean, ez genekan urik, ez genekan frigorifikorik, eta gaina 500 euro horrein duar ezkizugu. Eta tiparitze egun, pues, insultatzen italiarrez, baino de todo. Sorpresa bat ekarritzugu. Zer? Italia diador, emakumea. Imaginatu. Pasada txille, venga. Osea. Hau da, diario de Patricia. Total. Ni engantzatana, nairo jakin amaiera, eta ordaindu intzen zen? Ordaindu genion 160 euro gauak, gaina tasa turistare bai ordaindu behar izan genion. Esan genion, urrengo goizean bali maztu zen tasa turista mai gainean, hartukoet karabana eta eramango den nire etxera, eta zuen gauza guztiekin barruan. Zantzigun, bihar goizan baliago diru hau, zuen gauza guztiak niretzat izango dira. Eta amenazapean taula eta gu, claro, osea, ze cojones ingo dugu. Ordaindu behar izan genion guztia. Eta gero hori zantzigun ginela tepista. Insultatu duen italiarra zan izulak delincuentes, vándalos, contrabandistas, eta zantzigun bera abokatuakin jarriko zela kontaktuan, eta guteko bat justo abokatua da. Eta, zantzigun, zuek ezate abokatuak, imposible zuek zaten tontuakin. Eta, bueno, abokatu gali mazate, zentzua daka, baki guze fama txarra dakaten abokatuen gremiak, dienak kaurroi batzu diela, no seke. Eta, gara, gugatu ginen, flipatzen. Eta gero gaina, tipa bidaltzen guri faktura 500 eurokoa ordaintzeko beratzeko guztia. Eta abokatuen eskurtzi zen duten? Ezen duten ordaindu? Ez, deitu genion bukineri, eta onginen berarekin diskutitzen, kriston tinglau azkeneko egunak, bidaiko azkeneko egunak zen denbora guztian bukin, la señora mayor, bai, putada bai izan zen. Nik horre ostara aldatuko neban. Leku aldatuko neban, lotako lekua. Beste non baitxak. Espiatzen genuen gaua Florentzian, eta zen gau bat 300 euro. Eta gura indu genuen 350 mar. Claro. Igual, kulpa ez da makumearena. Claro, genuen. Gue baitzez pero dugu, Florentzian. Pista korte de, eta zue esan zenute, bueno, guazen aurrea. Bai. Baina bira, horrein gatik, hemen zaude, kaikukeri kontatzen. Bai, izan zen espetakularra. Ni batzen, hoi kontatzen lau, egunean duela 2 urte Tenerifen, eta gutaldean daukau, lagun bakoitza azka rola bezala. Zuk hartu altzaituzu, aktibidadek, zuk hotela, zuk biratu abioiak. Ondo atrata. Baina justo, gau bat faltatzen egun Tenerifen, eta esantzun batek, nik hartuko gaua. Eta esan genuen, duela 5 urte, pertsona bereinak, Kroazian hartuzun gau bateko hotela, eta hartuzun urrengo guneako. Hau da, kanpoan gatu ginean. Eta esan genuen igual, zu ez hartu bazpare. Relevo. Eta esan genuen, a ver,
ez zate fiatzen, no nos fiáis? Tan, ez. Sinceramente Venga, ba, ez. utzi nahi, ba. Perfecto, venga, utziko duzugu. Ta hartu zuen hotela, Tenerifeko leku baten dala, ez dakit nola san, Karabantxel bezala Madriden, nola Vale. pixkat gorra. Bai. Baina Karabantxel duela 40 urte. Vale, Ez Manolito gaur egun. Gafotaz bizizan. Hoi da. Bere garaian. Hori da. Eta baten, gu karabana genekan, Tenerife niltzeko, bueno, iristega hor, zan Airbnb aplikazioan bitartez, eta etxe bat zan, etxe oso bat, gau, 8 ginen. Bueno, venga, ba, jun ginen, eta iritsi ginen, justo ondartza bat zan, eta hor etxe txiki ziren, da, hostia, Iban, puta madre, puta madre, tu, kristona, Eta baten, zein da etxea? Jo, ez da ikusten, nun jartzeu? Portal 6, nun jartzeu? Eta baten, etxea ja, erdier horita, eta ez dago izango. Eta sartzegea, bueno, jeringilla zauden... Jeringilla, a ber, benetan sabes. Bai. Eta baita ere diskutitzen Airbnbko aplikazioakin, a ber, que estos infrahumano, oe guzti zoden bustita, bueno, esto movida. Tetxoa ja, erorita, bai. Eta esan genuen, Iban, azken aldia. Eta hori zuten lor. Izan duten Ez, lo? hartu Beste genuen, gauza, bai, beste batea jun ginen, deitzen un ginen, habitación pa 8, venga, perfecto, venga, torri. Ondo intzen duen, tio, Bai, osasune, bai. tio, osasune. Eta Iban denuntzia zuen lagune, Kuadreati bota, en plan, bota zinoi, kuadreati bota. Abokatua da, bera, imagínate. No me extraña, Ba, kristona. Iban, tio, etxe zuzere bizitzea, Iban, osea, mesedez. Baina loka gauza gertatzea, beti. Bai, niri Bai. pengertazan, Madriden. Madrida junginan, zerta, kontzertun batearo, zer, ez da. Dana dala junginan, eta hartu gendun, Maialen enkargazan honeaz danaz, hartu gendun leku bat, ez da izer, lotako, bastante ondo prezio aldetik, eta argazkitxak ikusten duen, eta emoteban oso ondo guanela. Bueno, aia ginanin, Maialenek esamane, mira que soy abierta, baina, sartu, zabaltzen dioneke atik dizena kristalesko, etxen da benak, eta ja, gaztai usaine, Zeratik? hanka usaine. Bai. Osa, gaztai usaine, osa, benetan, idia zabal, osea, gaztai kurau, tio. Eta mogoi peña roi ikusten duna, amontona talkarren gainin, zan, en plan, aterpetxe bat izango asa modu nulertzezu. Bai. Eta dana gizonak zin. Osa, testosterona gexei, dana gizon gexei. Benetan, eta gu gizu zenela, gure kamizta mamarratxukin, baina natesan, en plan, komoda, viajantes, izatezune... Dana guri behire, derbente, sentuten ginen, osea, rollo, Bambi bat lehoi zinguratute modu, ulertzezu. Zan gendun, eska guazen, beste batea, ez da bakarrik amengu zainedek gure seguridadi, bai, benetan esadetu. Eta nuntzan, oi? Ze Madrigo ze parten? Enu esatea, zestu nahi denuntu zei jaso, baina baten batek zalantziak emaren nun loen, idatzi. Gadetu, ez? Esango zuen nun ez. Ni Madriden bizinez, igual ez da nire... Zure etxea da, justu. Esango zuen, bai, imaginatezu. En fin. Bueno, Ainoa, Zer? joku bat dakau ikerrentzat. Errezoi. Bai, mira. Joku batakau zeutzako, ze, bueno, bakixuek gu kafeteru gazela, bale? Eta zube kafetero konformistiza zenez. Kafetero por bai, hori da, Hori da. justo. Ba, dakau hemen gure ruleta. Vale. Beira, Ditugu? ruleta badakau, lau pertsonaiekin. Hoi da? Vale. Xune, Sua, David eta Niko. Vale. Ja, ezagunak. Bai, Ezagunak. noski. Orduan ruleta emango jogu, eta adibidez, bronkano agertzen baldin bada, ba, esan barezu kafe bat hartuko zenuke oez, beakin, Bai. eta ze kafe mota izango zan, bea. Beraz, ze kafe mota izango Bai. zan. Adibidez. Ero zer hartuko Ze nuke. inspiratzei zu, Vale. bale? Orduan ruleta emango jogu, a ber. Mira, kaso Justo. Ah, David. David, gure David Datu. Bronki. Noski bai. Hartu berakin? Bai. Bai, obviamente, ez? Ni guzti baietz. Bai. Bueno, eske beak akola ez du edaten. Horregatik, Claro. Kafea justo bai, ez? Bai. Ze kafe izango zamera? A ber, nik uste ez, bastante ez, tipo sanoa eta kirolaria izan da, nik uste hartu gurukera kafea utxa, ez? Zer gabe, eta esnea sieso vegetala. Nik esan nuke. Bai, ez? Esne vegetalakin, balin bada esnea eta bestela utxa, baina ez dut simplea, Bai, nik bai, uste, bai. fantasia gutxikin. Badakizu saldi bat aukela Bertin Osbornek erregalata. Ah, bai, eta nundaka plantauta. Berdiren tokian, Bai, supongo, ez? Supongo, bai, bai, ez alokauta. Bertin esan jokotza. Bai. Bai. Deitu, David Bronkanoi, Bai. arloiteko, Hori zabi da. ondon. Esango Hori dio, da. a ber tokiakan. Venga, ba, este vuelta tamengo dio, a ver. Mira, Ai, Xune. Xune. Jo Xune. Baita hartuko nuke. Zatik ez, noski baietz. Ze kafesne, ez dakit, horria, ni uste zehose bastante txik, en plan, pues, figuritak apar gainean,
izotzekin, rollo frape, oza, zoze estetikamente Frape. polita. Eta originala. Bai, estetikamente polita nik uste. Kanela aipatu dugu batzutan. Kanela beti bai. Bai. Kanela, eta kurkuma bai sartu. Bai, batzen honek, kurkuma, nik uste, kafeekin. Kurkumi bai. Bai, horako zerbait. Horako ez da rollo zapio. hortako zerbait nik Eronek uste. kafi modan da zena rosa eta dizena. Bai, bai. Total. Bira, bigatzeia, bira. Hala, nahi Claro, zen duen bai. eske imaginatu berri hortzala hor, Bai. bai, begira. Ale, Sua. xua. Bai. Sua, enparantza. Bai. Mira, egun baten hartuko en un kafe bat, así que ya... Fuego hartuta, Plaza, ez da? Fuego hartuta, Plaza. bai. Hartuta dago. Hartuta dago kafe hori, ja. Bai. Eta Oso nik uste... atorra, Oso. Nik uste hartu zula Bai. kafesnea, así que hor ja zinte asmatu, porque hartu zuen kafesne normal bat, nik uste. Ez naiz gaixi goatzen. Ta gaina le pega, bai. Bai, Ze ondo, lasaia, normala... Bai, nik Beti uste barrez. Bai, Bai. beti, oso gatorra. Bai. Potxoki. Bat Antigo gehatzen da. tarra, bai. A ver. Hauxe, tokaten gatzu. Nico Williams. Bai, hartu nuke, bai, evidentemente. Bai, kiston Hombre. pertsona. Nire realekoa naiz. Bai. Oso realtzaela, baina nik uste hartuko nula bai beakin eta bai inakikin. Bai, seguro, biekin. Nek ez dakiz hartu zegene. De pega zeu zer rollo oso handia ikusten dena asko. Bai. Azukre askokin bezala también. Bengalekin, hau da, eh? Bai, oso llamatiboa bezala dena estetika. Nik gustatu honek, geixa apatetzala, en plan, kafe utze, baina tasi, Tasa, ez baroskiki. bai. Osa, diamantikin, ulertze zu, Baita, dana baita. super, Bai. Justo, bai, eh? Bai. Bai. Eta Iñaki beare, bai, nik uste, bai. Bai, hau indikan gehiago igual, más... Bai. Hone... Fanfarron pixiat igual, ez? Totakiri gehiago daka. Eskate, handinaxe, ez? Gaztegia, edo- zema urte dazkanek, Hau, 23. Mila eta bi, hola izango da. Bai. Normala, eta Bai, ditu diru normala. askokin, Ja. bai. Baina jatorran, Bai, ondo jatorri bai, txuraka, bai. esan. Realekoa naiz, baina, Bai. eta Oso ondo. parrandan, jakin izango zen parranda. Seguro. Ato lujo baina. Ba, hoxe, hau izan da gure ruletaren jokua. Ondo. Bai, atea dia, Bai. Kafe desberdinak, Ja, bai, bakoitza Zukar berea. bai ala bai, Laura nahi zendu zen pasa, eta Lauretatik pasagaz. Bai. Oso ondo, Mikel. Bai, ez da. Taka. Gure xune. Bai. Ya está. Si guapo ruleta bat, Bai, guai da. Bai, erosingoet. Ruleta goidaz, bai. Bai. Dudidakasunin zerrein, Bai, izango dut. bizitza dago, bai. Lana, Netflix. Tuk-tuk. Taka. Baude ruleta batzuk igual, ez? Lana edo lo. Eta Bai. lo partea handiagoa dala, Bai. eta lana partea bat txikia. Hori da, hori guai da. Bai, ez? manipulautak. Ruletia eusti zeure bizitzi. Bai. Bueno, Ainhoa, nik uste iritsi ala agur esateko Agur momentua. esateko momentua. Jo, ikerkari super gustoan azeuaz motzen Bai. gazta. Bai, ni bai gustora naiz. Bai, jo, tia, zerako abenturak, ez? Zuzero lanak Bueno, ditugu bat ematen gatzen Urrengo dianak. proiektua, oporren proiektua zein da? Oraintxe bertan tago proiektu asko, Bastante ideiak hartzen zeingo egun, eta... Galdera bat, nork hartuzun loiteko leku hoi? Nik. Iban, nereko harrek iban zuzea. Lehenengo aldiz hartu etena, beti bestentza da. Zeusa, Iban da maialen. Lehenengo aldiz bekarrik hartu etena, gainea. Bat da gaixi. Batu, rekomendatetzuet udan, juti, Murillo el Cuenda. Nola, nun dago? Murillo el Cuenda da Naparrun, Pitilla zen ondun, de herri bat, Hori da. uste dut Andra Bakarra bisirela Pilar, ez da bisitan ondokan. Gujun ginen, pentsaten, San Fermina, uste, Iruñan autobusen osake, eta matxu gendun hor, Murillo el Cuenden, Pitilla zagoin eskute ginen konpra etxeko eta dana. Esperientzia bat, benetan Pitillaz rurala. Bai. Rekomendatetzuet. Vale, punto Murillo denora? Murillo el Cuende. Apuntuko, esango de komentoko dira gure. Bai. Bai, aizen beratzen gehiago Marruekos da horrela, baina bestela esango dira, si no sale Marruekos, Murillo Naparrure jonbirde, hortxe. Behintzat ez da, egongo emakume italiar bat. Hori seguro ez. Noski, ez. Así que... Eta Pilar laguntzen. Bai, Ba, eskerrik asko. bai, zuei. Eskerrik asko. Mi esker. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko, Ainhoa. Yes, hauxe izan da, kaikukeriak. Akorda, bidali zuen kaikukeriak. Idatzi iruzkinetan, bideotan eta zozketa baten sartuko zate. Hori da. Sarixe, ederra gure produktu, kaiku kilometro zero. Kaikukeria.